Makinari ospetsua, azkoitira, etorria, niki urdina, kapela, horria. Ez da gaiztoa, ez da okerra. Altua da, guapoa, ederra. Izena du Pepito, neska guztiak enamoratzen ditu, eta kito. Lasai egon, eta tatatxan, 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 emango dizuet guztioi, bilazan! Propina. Oi! Pepito, badaki zure burua asko estimatzen duzula. Baina nik ere gauza pare bat esan nahi ditut zuri buruz. Bai? Adi! Pepito, txoropito, tximino babua, entzun arretaz eta ez bizan kaikua. Zugur luze horrekin, tximin orpegia, hobeduz duzikoan, lan egitia. Pepito, txoropito, tximino babua, entzun arretaz eta erotu zara neska, aizu Matisa. Zu, ni baino askoz ere zakarragoa zara. Keba, keba, Pepito, zu itxusi mortala zara. Ba, guazen izpiluaren aurrera eta hortxe ikusiko du. Hori da, guazen. Guazen, guazen. Itxusi. Tierra, kaixo, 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 kaixo! Kaixo, moñoño, precioso, pampos, pochoko, eder, eta jator guztia! Ez da zain, moñoño, precioso, jator, eta samur, eta pampos, ez diren nahi ere, kaixo, Baina zuek ez daukazue kuiadori, hemen zaudeten guzti guztiak, moñoño, precioso, pampos, pochoko, eta preciosoak, baixarete ez, na? Oso betenak, Hemen goiko partean aldiz, eredu onartu barko lukete batzuk, Txe. Zer duzun ratzen? Zer duzun? Ba, zen ba? Urdai azpiko gitarteko bat? Txoixo bat ekarri du. Patata tortilla bokailoa. Jostailu bat. Jostailua ez da? Jostailua. Motor bat. Bizikleta handi bat. Esputnik! Abere bat! Abere bat! Katu... Txugandila! Katutxo bat! Aseria! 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 Krokrodilo bat! Txakurra! Eta ze txakur da, boxer bat! Pointer! Ratonero! Artza izako... Zetxakurtxo politia. Eusta pintxo, Berrin dio. Abesti bat egingo dugu eta eskeniko diogu. Ez txakur honi, ez da horri ere. Txakur guztiei! Txakur guztia! Gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain niri, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Kriskiti, kreskiti, larroxata krabelin, hartaz baliatzen dena ongi bizi bedi. Txakur guztiak ez dira berdinak, batzuk txikiak, besteak, handiak. Denek dakite ondo zaunka egiten, kalera nahi badute askar irten. Ameriketan
wow, wow, wow. Italian, wow, wow, wow. China handian, wan, wan, wan. Eta Euskal Herrian, zau, zau, zau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain hiri. Artaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur txiki gorritxo bat faltatu zain hiri. Artaz baliatzen dena ongi bizi beri. Kriskitin, kraskitin, larrosata krabelin. Artaz baliatzen dena ongi bizi beri. Txakur guztiak ez dira berdinak. Batzuk txikiak, besteak handiak. Denek dakite ondo zaunka egiten. Kalera nahi badute askar irten. Ameriketan, wuf, wuf, wuf. Italian, wau, wau, wau. China handian, wan, wan, wan. Eta Euskal Herrian, zau, zau, zau. Txakur guztiak ez dira berdinak. Oso gaizki. Asperduta nago, eh? Txirrikan pola roxa, ipuña kontatzen astea besterik eixaigu falta. Zorionakoak zuek. Akabo monotonia. Gaur inspiratuta nator. Eta ni inspiratuta nagoenean, ipuin harrigarria kontatzen ditu. Entzun. Arratsaldeko laurak ziren. Bi ume etxetik irten ziren elkarrekin. Bi ume hoiek futbol partida bat ikustera joan ziren. Eta
aspertu egin ziren. Baina azkenean, euren taldeak garaipen absolutua lortu zuen. Unkigarria ez da? Gustatu zaizue? Txirri, nire ipuinak aspergarri mortala dituk. Bai, eta nola hobetuko ituzkeik, ba? Banda sonoroarekin. Pom pom pom, bateriarekin, txiribiton. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday, you got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we Chiribitón, Manolo el del bombo ematen du. Chindata, chindata, Pepito que mango do, sekulako lata. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Biurria eta rapeda, matixa majadera. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Egin danza, egin irri, hemen dator super mirri. Ekin berriro, ide ipuñarekin, gure kolaborazioari esker, tope buana geratuko duk. Ondo da, nik uste merezitu zuela aukera txori. Ea ba, Erne! Arratsaldeko laurak ziren. Bi ume, etxetik atera ziren elkarrekin. Bi ume horiek futbol partida bat ikustera joan ziren. Baina, aspertu egin ziren. Azkenean, euren taldeak garaipen absolutua lortu zuen! Oe, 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 da esperientzia mistikoa zenutiarra! Badakit. Berriro egingo dugu. Mobiola! Plasta! Tira, lasain, irri eta txiribiton eta gure lagunak. Ziur nago, azkoitiako herriak eskertuko duela gure alegina. Erne! Arratsaldeko laurak ziren. Arratzaldeko laurak, bat diru lau, batik jabak alau. Laurak. Laurak.
Bi ume etxetik irten ziren elkarrekin. Vale, vale, bi ume, bi. Bi ume horiek futbol partida ikustera joan ziren eta aspertu egin ziren. Makisa, aurrak aspertu egin ziren, aspertu. Tira, mirri txorakeri gutxi. Laurak ziren, bi ume irten ziren etxetik, futbol partidan aspertu egin ziren, baina euren taldeak azkenean garaipen izugarria lortu zuen. Matixa eta Pepito, kaleratuta zaudete, ospa! Mirri eta Txiribiton, anarkista utxak zarete, kamorrista integralak, eta ez duzue bat ere talenturik! Gezurra, talentu izugarria diegu, ibexalako kanporrosa, aguantatzeko eta soportatzeko, Horregatik osatzen diagu, kuadrilla, berez isora garria, Txirri, Super Mirri, eta Txiribito! Txirrita, mirrita, Txiribito! Zagarra manzana, ikatza karbon, mujer andria eta hombre gizon, xanti, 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 Txiri, Txiribitero, xanti, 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 Txiri, Txiribiton. Txin, nolak zue Txirri, jakin zuta on, besteak mirrita Txiribiton. Xanti, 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 Txiri, Txiribitero, xanti, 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 Txiri, Txiribiton. Horren zuzatue nire izena, mirri da munduko guapoena. Xanti, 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 Txiribi, Txiribitero, xanti, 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 Txiribi, Txiribiton. Piano, pianino!
Begira zintagoen hemen, gure lagun Xabier Lizaso! Euskari handia, Ziur nago gaur ere, jolasen bat erakutsi behar digula, bai? Alaxe. Jolasen jolas da. Iru doinu joko dizkiet, iru. Baino lehenengoa, entzuten duzuen bakoitzean, eskuak buruan jarri beharko dituzue. Aber? Guk eta denok, noski. Buruan. Buru baino bigarrenarekin ez, bigarrenarekin sudurra ikutu beharko duzue. Sudurra ukitu, bigarren doinuarekin. Sudurra. Horrek ez dukitu, horrek ez dukitu. Txiribiton, sudurrean sartu ez, sudurra ukutu. Bai, baina hirugarrenarekin ordea, belarriak. Belarri moñoñoa. Heldu behar dira, bi belarriak. Eta laugarrena, hanka. Hau da lehenengoa. Hiru bakarrik dira, birri. Hiru bakarrik dira. Lehenengoa. Lehenengoa. Buru gainean, eskua buru gainean. Sudurrean, hau. Entzun ondo, adi, adi. Ierri buena manixe, Lehenengo doinua. Bigarrena. Bigarrena? Bigarrena belorritan. Sudurrean. Sudurrean, esan dizuet, bai, esan dizuet. Sartu gabe, sudurra ukitu bat. Oh, erromantikoa, birri. Hasi usaila dagoen, eh? Hirugarrena. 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 Belarri. Belarri, aki, belarrietan, eh? Belarri da. Oixe triste. Baina ez. Ikasi ditugu. Nahaztu ingo ditut. Eta ez da inarriz izango. Berak, prest? Bai, prest? Buruan, sudurrean eta... Zuek horiten zaretez, da? Ea ba. Eta belaz. Buruan, hau buruan da. Buruan, hau buruan. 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 Sudurrean, sudurrean. Sudurrean, eskiz, ez dut horrena. Sudurrean, birri. Bai. Sudur barrenean ez, txiribiton. Sudurrean. Azkai egiteko. Ai, zekurta. Hau, belarria. Belarria. Belarri luze mukutzu. Belarria. Buruan. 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 Ez, belarri. Buruan! Belarria. Txiripiton, belarriak! Biak! Belarria. Sudurra! Burua, berri! Nahikoa, ederkik hasi dugu ya, Bai, xabe, nahikoa da. Ezkerrik edo, xabe, gero beraiek egin esatela, horren erresa den, Momentuz, mili esker emango diogu Xabierri, txalo potola handi batekin! Gero zuen, Gero arte! Ai, kaixo arratsaldeon! Algu! Gaur! Algu! Gaur! Algu! Kontxo, nahikoa da? Barkatu, Beti, itz egiten. Eta orain ze, aurkezpen egiten ez, eta badakiz zer esango didazun. Txiste bat, ba ez. Gaur, txisterik ez. Hore da, gaur txisterik ez. Gaur ez dagoela txisterik? Ez. Baina nola, ze sorpresa, ze ondo. Gaur, Richeren txisterik kontatu gabe. Eta, ez badago txisterik, zer ekarri duzu gaurra, Sorpresaga. Sorpresaga? Sorpresaga. Ze ondo. Eta zer sorpresa da hori? Kuadro bat. Nola, zuk margotu duzu kuadro bat? Kuadro bat! Ze suerte!
Richie artista. Agian egun batean, Richieren kuadroak Guggenheimen. Zein da Jaime? Ze Jaime. Jaime, zuk esan duzu Jaime? Nik ez du Jaime esan. Zuk esan duzu Jaime? Ez, ez. Esan dut Guggenheimen biboko museoan. Eta zuk ekarri duzu ona kuadroa? Ikusi nahi duzu, ikusi nahi duzu? Ba, jakinean undakazu. Hau da kuadroa, haze polita, ea. Ea ze margotu duen gure Richiek, momentu bat, eh? Kolita ez da? Ba, ez dakiz ere zan? Kolorezkarekin ez da? Ba, ez dakiz? Uzurri ere ez delgu? Ez du, Richi, barkatu baina hemen ez da ezer ikusten. Nola zot? Ezu, ezuek zer baita ikusten duzu hemen? Hemen ez dago ezer. Nola zot? Txau, momentu, a ber. Richi, zer margotu duzu zuk hemen? Engen? Bai. Ga, gel, gat, gelarra jaten. Behi bat belarra jaten. Baina nik ez dut belarrik ikusten. Jakina, gehiak janduelako. Ja, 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 behiak janduelako. Eta nun dago behia? Hemen ez dago behia. Jakina? Zergatik ez dagoela hemen behia? Kontxo, heldu, gelarrik ez zegoelako, joan egin da. Ah, Richi, txalo bat emango diago, txirkiri. Tutankamonen altxorra geltoki erdian dago, erdi-erdian. Zaudize, Tutankamonen altxorra! Hauz beren aurkitu dugu! Berreta, txiribiton! Gu pailazo duina gara, gu ezkara basatiak. Birrita txiribikon! Aurrerantzean, Tutankamonen altxorra ukitzea debekatuta dago. Txirri. Zer? Ba, gutxinez, presta genezakek, zerrendatxo bat, eta bertan, altxorrarekin erosiko ditugun gauza guztien izenak. Zira, esan ba. Egorik gabeko egazkina. Egorik gabeko egazkina. Zer gehiago, eh? Zer? Kurpilik gabeko txirrindula. Kurpilik gabeko txirrindula. Hori zen, zer gehiago? Volanterik gabeko automobila! Volanterik gabeko automobila! Horixe! Zerren da,
Patalan. Oh, guapísimo. Oh, chiqui, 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 chiqui. Txiribito, narrano pola! Dutan kamore lantxorra lapurtu digute! Lapurtu! Lapurra! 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 Pilak! Hori lapurketa tontoa! Dudarik gabe, hemen izan behar. Ez dago dudarik. Hello! I'm Pepe Boga. Geltokian lapurreta gertatu dela, Jakin. Banana, banana, please. Banan. Entzun. Guk Tutankamonen altxorra aurkitu dugu hementxe bertan. Justu hemen. Nik batez ere, baina tira. Hemetxe. Eta orduan, azaldu da emakume arriskutsu hori, matajari... Honi, hanka jarri! La burra. Argi zagok, hanka jarri hori, danka jarri edo papajari, hori kalabozuan sartu behar diago. Hori! Hemen erabaki horiek neuk hartzen ditut. Nina ez detektibea, Pepe Boga. Hori, baina bi altxor lapurtu dizkigu, bi aldiz! Doblete! Kantinflas, begira zakarretas, kalamidade horrek, se taktika erabiltzen duen lapurtzeko. Entzun. Aurrena, mugimendu sexiak, erakargarria. Jorroko. Ligoteo! Korte jatzen! Eta gero, txorroko, disimuloan! Arrapatetan! Abrase bizto! Laguntzaile eta guzti zorengoan! Ez dago eskubiderik! Lapurra! La burra! Zuek nahi duzuen esango duzue, baina hankajarri hori aingerutxoa da. Aingerutxoa, eh? Ba, hain ziur bazaude, utzimen mai gainean zure kartera diruz betea. Ea! No problem! Ez da munduan Pepe Boga ratzera bidaliko duen gaizkile maltzurrik. Hemen ez bada, hemen da. Pagotxa! Ea ba, xerotatzen den, gira mobiola! Thank you.
Ay, cuchi, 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 moñoño. ¡La burra! ¡La burra! ¡La burra! ¡La burra! ¡La burra! ¡La burra! ¡Eta orain zer! ¡Eta orain zer! Oh, my darling. Telefonoa eskatu behar diot orain. Pitiklin, pitiklin! Jopenaz, zu tontoa zara, eh? Tonto terdi! Adios! Señorarek kartera altxatu dit! Bera da lapurra! Bai, horitze! Ala xeda, bai! Birri eta txiribiton, detektibe kaskarra tokatu zaigu. Astoa galanta! Bai, horitze, detektibe izateko bak izue. Batzuetan astoa izan biharra dago. Baina bestetan, leo ja, Alegia, abestian bezala. Asto, leo ja. Leoiari inbidia zion eta pentsamentu bat burura zitzaion. Leoi larroz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikustekoa zen. Han sortu zuen festa ikustekoa zen. Otsoak basurdeak hartzak aseriak, astuaren igesi zebiltzan guztiak. Horran on hartzain batek bere etxolatik, zein dena esagutzen duen belarri ertzetik. Zein dena esagutzen duen belarri ertzetik. Hartzen du makila bat badijoak io, kolpeka bere ala erasotzen dio. Asitzen da astoa minez arrantzaka, andoa zabereak argana presaka. Andoa zabereak argana presaka. Ikusi zutenean lurrean astoa, arrasel barriturik makilaz gaixoa. Ez tanda egin nahirik omen ziren hasi, ikusirikan noren zebiltzan iesi. Ikusirikan noren zebiltzan iesi. Bat asto ez dira munduan ikusten, leoiaren papera dutenak egiten. Eta kentzen bazaiela rua gainetik, gelditzen dira denak arras lotxaturik. Gelditzen dira denak arras lotxaturik. Astoak leoiari inbidia zion, eta pentsamentu bat burura zitzaion. Leoi larruz jantzirik mendira zen irten, han sortu zuen festa ikusteko asen. Han sortu zuen festa ikusteko asen. Prest jokatzeko, asteragoaz. Thank you.
Zorionak, txalo bero baten berezu dut eta, fenomena. Hori behit. Zorionak, azteikara. Bueno, Richi, badakizu zer egingo dugu? Zer. Zerbait kantatuko dugu. Nahi duzu zerbait kantatu? Aha! Zerbait kantatuko dugu, eh? Bai, bai, baina adibidez zuk aukera ezazu abestia. Aha, ze abestuko dugu? Katak ez. Esan. Nekan. Ez. Abesti hori nik ez dut ezagutzen. Beste bat. Testekat? Beste bat. Katakut! Esan. Erez, nik ez dakit. Beste bat? Batakut! A ber. Hori bai! Abesti hori kantatuko dugu. Tira, aurrera! Zergu! Zergatik ez? Nik ez dakit. Ba, nik ez dakit, ba, tira. Begira zer kantatuko dugu, hurbildu. Artillero. Artillero. Aha! Kakalero! Ez. Artillero. Aha! Txitzarrero! Ez. Zun. Ar. Ar. Ti. Ti. Ye. Ye. Ro. Ro. Artillero. Kamionero. Zun. Mira. Hola da. Artillero, dale fuego. Ba hori artillero. Urrein baldiz, esan argita gargi, artillera dela. Baina nik hasieratik esan dizut. Ba, tira, bueno, venga, hasiko zea kantatzen. Aha. Eta zuk, kantatzen duzun bitartean, nik hau edango dut. Aha, helgu du. Bai. Zeko duta. Ingo dugu? Aha. Ea, hasi, bat, bi eta hiru. Artillero, dale fuego. Ezkantzen zaitu la kastela. Orain mantendu. Nan... Ezkerrik asko. Ba, zer da hor, kontxoetu egin, esan agur. Agur! Ea. Artillero, dale juego! Ea, guaz ere mendik. Hala, tira. Artillero, dale juego! Compañero, ya lo creo. Neska mia besteik ez zaigun falta. Txirristian eskamea martxan! Txin-titi-txin! Horain txebai gaudela, pitxin-pitxin! Olala, txulo friñako markezak ematen dugu! Oh, baron de txiribiton, zertarako nahi duzu erratza pasatzea, dena garbi-garbi dagota! Oh!
Garbitzaile eskasa? Kito, Jesus, Maria eta Jose, ze moñoñoa den turista profesionalen bizitza. Txirrispia, hemen Lorenzo gogora estintzen dike. Seguro, bista hobea dagoela, hortxe. Desastrosoa. Txiribiton aspertzen ari duk. Ulala, zer gaitik ez diguzu zerbait abesten ahatxaldea alegratzeko. Oso bergi, ba, benetako repertorio ederra daukartoren darako. Entzun! Txantxibirin, txantxibirin, gabintzani. Elorri joko kanian, amalauak zorropetan jotzen, zazpistoren kanian. Astuak zirik, txiki-txikia, atxuak berri eta eskasa, oso eskasa. Tira, badut beste bat oso polita, eago goko duzuen. Donostiako hiru damatxo errenterian dendari. Donostiako hiru damatxo errenterian dendari. Zerbait sakonagoa nahi duzu ez da? Bai. Entzun bada. Quisiera, quisiera, quisiera volverme a Yedra y subir, y subir por las paredes y entraré en tu habitación por ver el dormir que tiene. Plon! Aixek, bizetan esan da. Zirrara garria. Aizu txirrispia, seguro itxurorrekin dantzane primera moldatzen zehala. Ze, itxurorrekin Victoria Bekan ematezu. Yo! Modernoeri eman diozu, eta argi dago txirrizpia klasiko-klasikoa dela. No aguantas más, mi pobre corazón,
esango dizuet, zein dantza gustatzen zaion, txirrizpiari. Diskoteka guztien porru salda! Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. Todo lo que habían tomado se me subió pronto a la cabeza. Mayonesa, ella me bate como haciendo mayonesa. No sé ni cómo me llamo, ni dónde vivo, ni dónde vivo. ¡Pocha, pocha, pocha, pocha! ¡Miserable! ¡Afuera! ¡Ale! ¡Chirri! ¡Mugi por día! ¡Estaría cico, cicuña de ucar! ¡Egarria kakatzen! Ze gustura hartuko dut, koktel freska garri bat, margarita light. Txiribite ongaixoa, goseak amorratzen dago, benia. Ekatzak besterik espadare, azopa pixka bat, ripaen gainatzeko edo. Zopa! Zopa! Euli bat? Zea posible, eh? Euli bat? Hau, ez da urrainik gabe geratuko! Hau, narraskeria! Txirrispia! Narraskeria, pa, horren narratza baldin badago dena, zergatik ez du pixka bat txukuntzen. Ondo da, txiribiton, erretza hartuko dut eta pasako dut. Bai, esan, nik oso txukule ikusten dut, ez dut, garbitaren beharri. Balasai, ez zaitezke eskatu. Bere ala konponduko dugu, txukuntasun gehiagizko hori. Ea, kuadrilla, presenot, bat, bi, eta iru! Bai, bai! Bai, bai! Lixirri, venga! Zeak entu gero kukulua emateu! Ulala, bai, bai! Txerri korta! Ulala! Esaten nuena, bai! Artuko boterratza, baina ez hau garbitzeko! Zuen ipurdiak berotzeko, bai! Zoiti, zer moduz pasaduzue? Pepito, eguna ondo bukatzeko, azkoitin grafiti bat egin nahi dut. Tururu, grafiti bat egiten baduzu, kalea zikinduko duzu, atxilotu egingo gaituzte, eta kalabozoan bizitzera gelditu beharko dugu. Bai, Barduan, grafiti ambulantea egingo dugu. Hore, bai. Halo, tsa!
trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trula, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa, tamparrapatan, pezeta bikotan. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa, tamparrapatan, pezeta bikotan. Geolimo, entzun zazu, neska txarrekin ibiltzen zarazu. Maria Jesus, entzun zazu, motil txarrekin ibiltzen zarazu. Aita da torren nian nian, ama da torren nian nian, etxetik anpora bialdiko zaitu. Aita da torren nian nian, ama da torren nian nian, etxetik anpora bialdiko zaitu. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trula, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai.